jolastuz gabiltza, ez da? Eta hitzekin jolastuz osatzen ari gara abestia. Doinua eta letra. Eskolan esaten zuenean ikui bat idazteko, edo eskularen bat, edo halako etxekolanen bat, non inspiratzen zerate, non etortzen zaizue ideien iturri horiek denak? Non sortzen dituzue? Buruan, noski, baina etxean, mailan, mendian, itxasoa jotezatenean, edo non? Bai, erki. Musikari asko, beraien abestien letrak asmatzeko, lekuak behar izaten dituzte, bai, lasaitasuna eta beraien ideiak ordenean jarri, eta askotan, mendira, ibaira edo paisai bat behar izaten dute, gero, horiek plasmatzeko, horiek denak letran sortzeko.